manuka es duro, abarkasekin laukoa, baina horren gainetik dago, gure txeko irukoa. Pena da lorri batean, azkena dela gaurkoa, Mikel aitu ote dizu, gaur zure ziega txokoa. Nerekin daro atxalo, ta tolosako popoa, baina historikoa da, gaurkoa ta atzokoa. Siento que apondres porche, ta interesit bakoa, zuen indarrak pizten du, gure gaineko jokoa.
cea terra fonda, eu ci codio ca scola, da su e de noi quando era lago, li te che ti vai e scora. Sa spilla lunei e la madre, perciò arena rastora, e la custe busse in terra aldea, alle figlie di glastora, su ei escarfana isvora, su ei escarfana isvora. Mugia eta mauleko zora, kitatu eta bustora, zuentzat ez da aski izango, baina niretzat asko da. Zuentzat ez da aski izango, baina niretzat asko da. Azken hau urteetan, abitzak zaintzen zuen duetan.
Olat
seta areba bi baina ni ez baina izemen neuk sortu utzean ari aitaren aren txabelau eskaintzen diot amari aurra nintzera euskaraz erakutsi zidan ari aurra nintzera euskaraz erakutsi zidan ari.